Ocha.info. Brechan el salario, brechan la pensión. Está para gasto social. El dinero está para gasto social. Terrorismo es no llegar a fin de mes. ¡Me neta oráis! ¡Milla Lauro Bey! ¡Pacto de Toledo! ¡Diputará! ¡Reformas de pensión! ¡Derogación! 2008ko krisian, Europar Batasunak erabili zuten troika austeritate politikak ezartzeko. Oraingo honetan, hori egingo du Europako funtsen bitartean. Eta espreski egingo duena da, Europa funts horiek baldintzatutak etorriko dira. Hau da, Europak exigituko dio estatuei murrizketa sozialak egitea. Zehazki, estatu espainiarrari exigituko dio pentsioen erreforma bat egitea. Planteatzen ari dutena da, erretiro urteak luzatzea, penalizatzea jubilazio partziala, eta bueno, jarraitzen dute ere bai, pentsio minimo bat ezarri gabe, horrek ekartzen duena da pentsioekin asko jolastea eta ez bermatzea kopuru bat bizializateko, eta baita ere emakume langileen eskubideak urratzen jarraitzen dituzten. Ez dituzte pentsioetan kontutan izaten zaintza lanak egin ditugula edo egin dituztela bizitza osoan zehar, eta ez da ere sektore feminizatuetan dituztela maldintza prekarioak hauek ondorio zuzena dituztela geroko pentsioetan, miseriazko pentsioekin bizirela emakumeak. Horren aurrean, hemen gauden sindikatuak uste dugu mobilizazioa dela honi irtenbidea emango diona, ez dugu sinesten elkarrizketa sozialean, gogoratu behar da aurreko pentsioen murrizketa etorri zela elkarrizketa sozialaren babesarekin, adina, erretiro adina 65 urtetik 67 urtetara eraman zenean, eta horregatik gure alternatiba kalea da. Larun batean nahi dugu mobilizazio potente bat ateratzea, gizarte guztiak aintzak izatea borroka gurea ere badela.